Kaixo lagunak, zer moduz zaudete? Beno, gaur ipuintxo polita kontatuko dizuet. Txomin komunean. Txomin jolasten ari da. Ama, kakalarri nahi. Txomine bisontzian egin nahi du. Ez, Txomin, guazen komunera. Txomin negarrez dago. Txominek amaitu du. Ama, Txomini ipurdia garbitzen dio. Txominek dio, uf, zelako atxa. Txominek botoia sakatzen du. Txominek tapa jaitsi du. Iupi, Txomin handia da.